Eusko ikaskuntzak eta BBK-kunak egindako proiektu batek, gazteek, erreferente euskaldun gehiago behar da bezala ondorioztatu dau. Eremu soziolinguistiko eta jatorri diferenteetako 14 gazte batu dabez eta euskararen erabilerarekiko daben jarrerea aztertu dabe. Euskaragaz egizu match lelopean Bilbo, Portugalete, IE, Algeria, Maroko, Ekuatore Ginea, Senegal, Venezuela edo Nikaraguako gazteak alkartu dabez. Bizkaiko lurraldean bizi diranak eta 14 eta 16 urte bitarteko adina dabenak. Koro Muro, Eusko ikaskuntzako gizarte barrikuntza proiektuko burua da eta proiektu honetan ibili da buru belarri. Koro Muro, egunon? Egunon. Gazteen artean, euskararekiko zelako jarrerak topau dozuez? Denetarik, egia esan, denetarik batzuk euskak ziren, beste batzuk atzerritarrak, besteak izaten ziren atzerritarren gurasokoak, baina hemen ezitakoak eta ikastetxeetan aditutakoak, baina jarrera aldetik oso anitza. Izan ere, pentsatu dezakegu atzerritarrak izango zutela jarrera okerragoa edo txikiagoa euskararekiko, baina ez da horrela izan. Askotan bertakoak edo bestelako jarrera dute edo ez dute nahi edo ez zaie gustatzen euskaraz aritzea. Egunkari baten, Koro, zuki esandako batzuk irakurri doguz, zure deklarazio batzuk lehidu doguz, dinozu, gazte horren aizialdian kontsumiduten dabena, ez daukala zerikusirik hezkuntza edo hizkuntza politiketatik bultzatzen diranakaz. Zergaitik eratu jatzu, sentsazio hori behin gazteei entzunda? Hain zuzen ere, gazteak oroar, ez bakarrik gurekin ibili 14 gazte hauek, baizik eta guztiak, kontsumo ohiturak oso diferentea dazkatelako. Orduan, orain pentsatzea, telebistetan edo lako ekimenetan ez daukala zentzurik. Azken finean da, gazteei bertatik bestara galdetzea, zer den interesatzen zaiena eta zer den benetan entzuten eta ikusten dutena. Eta, desde luego, ez da hezkuntza eta hizkuntza politiketatik bultzatzen da. Pixka bat uste eta autokritika apur bat egin behar dela eta bestera batera bultzatu nolabait. Gazteek gehien kontsumiduten daben hori bideo-jokoen, TikToken edo eta zuzeneko streaming saioen bitarte horretan, itsaso horretan topatuko dugu? Bai, hala da, bai, horiek dira pixka bat euren erreferente eta tamalez, ez dago eko erreferente gehiagirik eremu horietan, beraz hor daukagu erronka politia pixka bat horiek bultzatzeko. Gazteek, Koro, euskara derrigortasun bat barik komunikazio tresna lez sentiduteko zer egin beharko litzateke? Horre erronka da bizka bat hori asmatzea, ez dakigu, ze askotan gure tailerretan saiatu gea benetan, alik eta behin nahi nuke esan konfiantza giro batean egon garela eta hori sustatzen esfortzatu gehala, ez bizka bat eurek ere esan zizaten nahi zuet, inolako epaiketari gabe, ez? Orduan horrelako gauzak entzun ditugu, benetan euskaldunok entzun nahi ez genunera, ez? Orduan, beraiek esaten zuten, euskeraz ez zegoela ligatzerik, adibidez, edo euskeraz ez zegoela batakorik edo botatzerik, guzaiatu ginen pixka bat estereotipo edo horreditzi horiek baztertzen, baina nala ere horlako gauzak dauzkate buruan, ez? Eta hori gehituta pixka bat, euren referente kulturalak edo esialdikoak edo normalean euskaldunak ez direla, hor daukagu nasketa perfektua, ez dute jaramonik egiten euskarari. Naiz eta jakin, ze hori jakin badakigu euskararen ezaguera maila oso altua dela gazteen artean, baina hala ere ez da oso kula edo oso moda egon euskaraz egitea beraien artean. Koro, eta zeintzuk estereotipo edo aurreretxi apurtu beharko dirala, uste dozu, zeintzuk topau dozuez eta zeintzutan desikasi behar da? Asko dire. Egia da, adina hauetako beak ez daukatela oso iritsi finkorik edo euskararekiko.
bizka bat uzten dira, eramaten. Baina bai egia da, asko bere atzerritarrak edo hemen Euskal Herrian denbora gutxi daramatenak, bai aipatzen zutela oso zaila egiten zitzaiela, oso arraroa egiten zitzaiela, etzakala beste hizkuntzarekin erlaziorik, horrek zailtzen zuela nolabait ikasketa, baina era berean horrezgarri ikusten zuten, eta ez bakarrik motibo funtzionaletatik, pixka bat lana egin nahi baldin badute Euskal Herrian, ez dakit derrigorrez, baina oso komenigarri izango litzatekela euskeraz ikastea. Baina bestek ere aipatzen zuten, oso politizatua dagoela, eta hori pixka bat bakarrik euskeraz egiten dutenak, edo baserritarrak kasu batzutan, edo nazionalistak, edo bildukoak zirela, holako estereotipoak, behin da gehiagotan entzun ditugunak. Pixka bat jasotzen dutena kalean entzuten dutena. Ez da zer berririk eta ez da beraien kabuz sortzen den zerbait. Ondorio estatu dozue, gazteek erreferente euskaldun gehiago behar da bezala, gazte honei zeintzuk erreferente mota faltako litzaki ez edo bestera batera galdetuta, zeintzuk sektoretan bultzatu beharko litzatekez erreferente euskaldun horrek? Bueno, nik uste garbi dagola, pixka bat musikan, sare sozialetan, TikToken, Twitchen, musikan ere bai, musikan badirudi badauzkagula musika talde onak Euskal Herrian, betidanik izan ditugu, baina antza denez ez dute gazte hauek diot beti, pixka bat 20 urtetik berakoak, entzuten dauenak. Orduan, bestelako musika motak, bestelako aisialdi motak, bestelako esperientziak eskaini beharko genituzke euskeraz. Hori izate dizut, pixka bat sare sozialak, bideojokoak, komikiak, mangak, pixka bat denetatik, baina da hain zuzen ere kontsumitzen dutena. Notizia da gaur koro, atzo Eusko Legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketarako sailburuordeak Miren Dobaranek proposatutakoa kontua da, langile publikoei begira euskara eskakizunakaz malguago jokatzeko momentua dela, proposatzen ebalatzo Eusko Jaurlaritzak, eta gaztei buruz berba egiten eban atzo Legebiltzarrean egindako agerraldi horretan Dobaran Andreak bere berbak entzungo doguz eta gero gai honen inguruko eretxia bezkatuko deutzut. Publikora edo gure eremu publikora satozenean, ze bata behar badute, edo ekarri tituloa, eta horrek suposatzen du karga bat beraientzako, ze euskaltegira bueltatu behar dute, entrenatzera azterketa, ze hizkuntz azterketa bat da, entrenatu behar da, eta orain bukatu dut unibertsitate, ez daukat gradu, ez daukat ze bata eta euskaltegietara, edo bigarren bidea zabalduko da, eta da, euskeraz egin azterketa. Ingo duzu euskeraz, azterketa bat, eta nola ez, azterketa horrek bermatuko duena da, dagokion, edo dagokizun, maila hori, maila jaso hori, erabili beharko duzula azterketa hori egiteko. Nola, ez da izango test bat, ez da? Izango da, idatzizko testu bat, eta hori garatuko dugu berda moduan, baina bide bat da. Bide bat da, eta bide naturalago bada gure gaztentzako. Malgutasun horrek akaso gazteak euskerarekiko eukileiken mesfidantza hori apurtu leike edo bestera batera galdetuta modu erakargarriago baten urreratuko litzateke euskeraren erabilerera gazte hori? Agian bai. Ni egia da ez naizela hizkuntza politiketan aritua, ez da hizkuntzan ere, baina bai izan lehikela malgutasun hori bide bat, gazte hauek edo euskarara beste jarrera batekin hurbiltzeko. Izan lehike, bai, baina esate dizute, beldur pixka bat ematen dit erlako agerpenak egiteaz ez naiz aditua, eta seguru nago askoz jende gehiago dagoela horretaz beste iritzi formalagoa da izango duenik. BBK-akunak eta Eusko Ikaskuntzak bultzatutako proiektu honen barri emongura izan dugu. Ez dakite barrikuntzarako bide horretan Eusko Ikaskuntzan koro bestelako proiekturik daukazuen eskuartean, edo bestelako erronkaren bat kronograman?
Bai, asko ditugu, egia esan aurten proiektu eta egitasmo desente daukagu, beti ere saiatzen gizartearekin eta gizartearentzat lan egiten, eta pixka bat berrikuntza honetan bai daudela bestelako gaiak, ez bakarrik gazteak eta euskararekiko jarrera, baizik eta adineko pertsonen baita etapa berri bati nola aurrera egin, eta adibidez belaunaldi artekotasuna, milaka gauza ditugu, saltza ugari ditugu, eta hortan adituko gea lanean bai. Bakoro Muro, Eusko Ikaskuntzako ordezkaria, eskerrik asko Bizkaia Irratian zuzenean egotearren, eta egun ona igaro. Eskerrik asko zuei.